Kaixo, gaurko bideo honetan Odutik urteko kontuak nola lortzen diren ikasiko dugu. Hau da, ikasiko dugu nola lor dezakegun egoera balantze bat edo galdu irabazien kontu bat Odutik. Hau nahiko modu errezean egin daiteke, lanik zailena aurrekoa izango da, hau da kontu guztiak txukun izatea, idazpenak behar bezala izatea, errebisauta izatea. Azkenean ikusiko dugu nola kontuak, urteko kontuak lortzea, benetan oso prozesu erresa eta automatikoa dena. Goazen ba. Horretarako, beti bezala, kontabilitateko menura joango gara, eta hemengo informesera joango gara. Azkenean, informes atalean, aurreko bideoren batean aipatu bezala, lortuko ditugu Oduko informazioa kontutan izan da, Odutik kanporako txostenak. Eta hemen kasu honetan, egoera balantzea eta galdu irabazien kontua, PDF batean edo Excel batean lortuko ditugu. Horretarako, kasu honetan, txosten ofiziala lortzeko informes MIS delako aukera irekiko dugu. Hemen jadanik bat sortuta daukat, baina hemen ikusiko dugu zerotik bat nola sortzen den. Txosten berri bat sortzeko esango diogu Oduri, izena emango diogu, 2023 egoera balantzea adibidez. Nahi beste txosten izan ditzakegu. Hemen plantilla aukeratzean, garrantzitsua da guk nahi dugun eredua aukeratzea. Berak ja Oduk kargatuta ditu 2008ko kontabilitate legeari egokitutako egoera balantze eta galdu irabazien kontuak. Eta gure enpresaren kasuistikaren arabera bat edo beste aukeratuko dugu. Osoa, edo enpresa txiki tartainei dagokiona, edo laburtua. Kasu honetan adibidez, egoera balantze laburtua aterako dugu. Galdetuko digu ea zein datatek zein datatara hartuko ditugun. Hau da, hemen jartzen ditugun data hauen arteko idazpenak soilik hartuko ditu Oduk kontutan egoera balantze bat ateratzerakoan. Hau da, 2022ko idazpenak ez ditu kontuan izango, ez 21koak, eta hemen urtea maila jarri behar du noski barkatu. Eta hemen beste puntu garrantzitsua da ea idazpen guztiak hartu nahi ditudan kontuan edo bakarrik publikatutakoak. Gogoratu, guztiak aukeratzen ditut, zirriborro gisa dauzkadan idazpenak ere kontutan izango dizkit. Beraz, baloratu ea gure kasuan sartu nahi ditudan edo ez. Ideala litzeke urte amaieran idazpen guztiak publikatuta izatea, errebisauta eta publikatuta izatea, eta beraz, publikatutakoekin nahikoa izan beharko luke. Kasuren batean zirriborroak ere kontutan hartu nahiko bagenitu, botoi hau aktibatu beharko genuke. Hainbat konpainietako entorno batean lan egiten baduzue, hau klikatu, baina gure kasuan, enpresa bakarra izango dugu, hori aukeratuko dugu. Eta, printzipioz, kitxo, gorde, eta orain, aukera ditugu, previsualizar edo pantailan ikusteko, eta honekin informazioa pantailan agertzen zait. Imprimir ematen badiot, PDF bat sortuko dit, hau ondoren imprimatu dezaket, edo e-mailez bidali, edo, nahi dudan egin dezaket PDF honekin, eta exportar ematen badiot berriz, Excel fitxategi bat sortuko dit, eta Excel fitxategi batean, beti bezala, erabili dezakegu oinarritzat, gero gure ajusteak egin, edo formatua txukundu, edo grafiko batzuk gehitu, edo ratioak ateratzeko adiez, gero formulak aplikatzeko baliagarra izan daiteke. Hiru aukera hau dauzkagu, pantailan ikusi, PDF-era imprimatu, edo Excelera exportatu. Eta behin informea sortutakoan bertan gordeta geratzen da. Honek aukera ematen digu hainbat egoera balantze sortzeko. Edo baita ere sortuta dagoen batera sartu eta editatzeko aukerarekin datak edo konfigurazioa aldatu dezakegu. Baldin badago txostenen bat behin eta berriz erabiltzen duguna, gordeta eduki dezakegu, edo bestela berriak sortu. Hori bakoitzaren esku. Ikus dezagun galdu irabaziekin nola funtzionatzen den, baina prozesua berdina da. Txosten berri bat sortuko dugu, izena jarriko diogu, galdu irabaziak 2023 adibidez. Plantilla aukeratzerakoan kasu honetan galdu irabazi kontu laburtu aukeratuko dugu. Datak 2023 osoa jarriko dut. Baina hemen, atera ezakegu hilabete batekoa ere, ez dago arazorik. Enpresa aukeratuko dugu, eta gorden. Eta, bezala imprimir ematen badiot, adibidez, PDF-a sortuko dit. Eta baten bate galde dezake,
Mikel, oso ondo, baina nik ez dut oraindik urte amaierako itxierarik egin. Ez dute galdu irabaziko kontuen erregularizazioko idazpenik egin. Ez dute itxiera idazpenik egin. Bueno, hau da, oduren ezaugarrietako bat, bai? Itxierekin lotuta, odun, itxiera idazpenak eta galdu irabazien erregularizazio idazpenak ez dira eskuz egin behar. Bai? Txostenak ateratzeko momentuan, oduk internoki berak egiten ditu kalkulu horiek. Bai? Beraz, guk ez dugu itxiera idazpenik egin behar. Bai? Hau da, kontabilitatea eskuz ematetik edo beste motako aplikazio batekin lan egiten ohituta bazaudete, aldaketa esanguratsua da. Baina, itxiera idazpenik egin gabe, hau da, gure egunkari liburuan ez dugu idazpena topatuko galdu irabazien erregularizazioa, ez dugu itxiera eta ireki ere idazpenik topatuko, baizik eta galdu irabazien txosten ateratzerakoan edo eta egoera balantze bat ateratzerakoan barkatu, berak internoki egiten ditu itxiera idazpen virtual horiek, kalkulatzen du zein den ekitaldiko emaitza, kalkulatzen du zein den 129 kontuaren saldoa, eta automatikoki dagokion kontuaren saldoa adierazten du egoera balantzean zuzenean edo galdu irabazietan. Beraz, hori da aldaketa nabarmena. Eta bestela, ikusi duzue, kontuak lortzea benetan erraza da. Eta nahi beste txosten sortu ditzakegu, edo jadanek erabiltzen ez ditugunak borratu. Eta hauxe izan da dena. Ondorengo bideoetan jarraituko dugu oduri eta kontabilitateari buruz ikasten. Hurren arte!